irratia. Etorri gure kabina, laiziar irratia, batu zaitez gugaz batera, dano batera. Arratsaldeon guztioi, hemen gaude Laiziartzen 19. programan eta gaurkoen talde txiki baina potenti dugu, mai inguru selecto. Redicción de grupo. Eta segurazki gaur entzule gehiago egingo guz estudizion gauzen pertsona kopuru baino. Baina bueno, espero dugu baietz. Eta besterik gabe, eskerrik asko beste behin gurekin egotiarren. Eta nortzuk gaude gaur hemen estuizuen kaini moteko prest. Alde batetik ni neu, Jon Rakal, a los oyentes. El burro por delante, ¿eh? El burro literal. Por delante. El burro por delante. Claro. Eta, zer, nortzuk? Bueno, eta ni tekniko lanetan. Ojo, aspaldiko partez, Bai. Aspaldiko partez, Asier berriro tekniko lanetan. Bai, hori da. Bi kapitulo hostien. Osea, oporra bai, oporra bai. Eta, hemen nire eskerretara. Ni, hola, irati. Ni beokinoa zuporrak. Ni seminaz. Ni beokinoa zuporrak. Azken biaztietan ez etorri. Ona. Hemen. Ni universidadi, bueno. Ez dugu toporrik. Bai, joder. Bueno, eta gaurko saioe komentatu izan dugu, nahiko musikatu izango dela. Ja, ikusten da inauterien atarietan gauzela, eta... Bai. Eta, badako gule gorputzien salseorako gue. Beraz, kotxin basoiez edo... Gitxi pentsetako entzuteko asmoe badako zu, gaurko saioe itzela izango da, ze musikaz beteta gongo da. Bai. Eta besterik gabe. Zer rukengo gaur? Programan zier. Pila gauza, ez? Azako musika. Musika ukengo gu, ez? Musika. Eta gero, bueno, ukengo dugu sampliatzenen saio ikaragarria. Bai? Bai. Oin preparauko zu, laster preparauko zu tita. Ontsen ator. Gero, por supuesto, Aitor Pekatari ukengo dugu. Noski baietz. Bidea da borroka, liburu presentetan etorri ziren ondala hile eta zeo zer. Urtarriak 17 edo hortik. Eta gero, sorpresa moduen, ni gorroto baditut 6. Ojo, bueltan da, ni gorroto baditut 6. Baina, home edition. Hau da. Etxean dagoen jendia dituko txau? Bai. Eta sorpresa moduen deituko txau. Orduen ikusiko gu, hartzen mozkuenez, ondo urtetan dan. Piskat experimentala izango da hau dana, baina bueno. Aleginduko gara ondo urtetan eta hori. Eta gero amaitzeko gure lehiaketa. Betiko moduen. Laixinger. Gaurkoen behi uste dut, abesti badeko gule, ezta? Bai, gaurkoena gainera, ikusiko sorpresatxo bat bada. Gaurko proposamena benetan unkigarri izten da guretzako. Bai, oso. Eta espero zentzat be, bai. Bai, hori da. Bueno, besterik gabe, hasiko gara, aste buruko, aste osoko repaso egiten, eta aste bakotxeko repasokin batera, gure egunean behin, lehiaketa... Egunean behin, zelan deitzen da? Laiziartzen behin. Laiziartzen behin, parkatu, entzule? Laiziartzen behin lehiaketa, ia zelan joan da, aste honetan. Beraz, zelan egiten ginen? Minus, atxeko irurek edo azkena? Azkena eta lehenengo irurek? Venga, ba. Vale. Txaluek, presdeko teknikuek. Bueno, 59. postuen, dau. 59 punturekin. Ainara. Opa, Ainara. Zainara izango te da? Uste dut hauekin dala, ez? Ainara Salazar. Egun jolastu eban, ja, esan ikusi aukera, lehenengo postetan gilitzeko eta zegoen, ala. Egun baten jolastu eban. Neiko ondo, ja benen, baina. Eita bezan puntuazketa honak, Bai, ja, egia da. Etxien puntuaketa honekuek ziren honek. Konstantzia falta. Bai, bueno. Bueno, eta oin top 3. Top 3, please, yes. Bai, irugarren postuen dau. Zalduna.
Hau dala... Hau dala, abarkaz. Hau da, hori. Hor dau. Bai, besti, Bai. Hau ekin hau da. Bai, honek egin dago egunero. Joder. Zalduna. Bai. Zalduna. Vale, bigarren postuen. Bigarren postuen... Xabiolas. Xabiolas! Hau barri Hombre. zeda. Bai, Xabiolas. eza askotan egon gure... Joder, kriston hasti egin dago, Jo, amarrekue batzekue. Hostia, que kapulla. Bai. Paldiko partez trompa ere berriz kaini imoteko prest, Epa! Xabiolas! Venga. Vale, eta lehenengo postuen... Sorpresa. Eta hurrengo tarteak. Lia Roseta. Bueno, txalo, beste txalo. Super sorpresa. Bueno, bai, bineko txea, zea, hostia. Egun ematen elkarrizketi benbiko txea, pelota putxo bat benbiko txea. Izetez, ez dauz punto asko diferentzia Xabiolas eta Lierren artien, Xabik 378 eta Lierrek 381. Ai, eske... Hor. A ber, egun ematen ongo zan ondo ba. Bade matek irabaztia. Bai, ez? Bai. Lier, egun horretan Lier... zuzenien dituko zaitu. Zer sartitzen da. Ia zelan zauzen, astenetan zeo zer... Larri ze pasaiatzen edo, Adi gongora, beraz. Eta bueno, laixi hartzen behinekin batera, astien zereukin dugu zen berrizekin gatoz. Hori da. Azteko, abainoko sokatirako nesken taldi ez da? Edo gizonezkoena? Neskak. Emakumezkoena izan da, ez? Bai. Euskadiko txapelketako finalerako zailkatu diela. Hori da. Urrengo, zapatuen izango da, otsaiak 26, laukizen, beraz. Hori da. Inauterietako planik ez badeko zu, Laukizera mozorrutute junda eta kopakin buelta, neskak. Hori itxila izango zen, Bai, izan bai. Laukizera jun, irabazi eta gero goienera. Zu urbileku esarela, celebrauko zu ezta? Claro, hombre. Gero ikorriko zu autobus eta guzti. Autobus eta guzti. Bueno. Duran Atletik sí, error. Karri bikuz, neskak bai ona elkarrizketa deitzen zikabazten badabe. Bai. Bueno, eta ez badera, Bestela bai. Honekin batera, jakin izen dugu, Durengoko eneko 10 gaztiek, bosgarren gelitu izen dela, Europako Jiu-Jitsu Brasildar. Jiu-Jitsu. Lehiaketan, uste dut. Bai. Eta, ojo, marka galanta, Bai. Bosgarren, Europatik. Bosgarren Europatik. Kakit Jiu-Jitsu Kasina. Brasilarra. Eta gainera idatziot, irakurriot usteot, oindala urte terdi edo azizala... Bai. Edo la esot, ez dakit igual... Nik dakidanez, gazte hau dator, gaztetatik judoka izen da. Vale, judotik ero jiu-jitsu. Eta jiu-jitsure, gauza asko harremanetan. Relativamente gitxi. Jola atletik antzeko da, baina, ulertzen dut, denbora relativamente gitxi. Bai. Dara mala, baina... Eukin dau base bat. Bai, oinarri batekin. Zorionak, eneko? Bai, zorionak. Eta honetaz aparte... Zer dekogu, a ber. Ez dugu denborarik ekin jakitzeko, baina badakigu Durengoko rugby taldeko neskak, zoze irabazi da biela, baina ez dakigu zer. Argi kiratu zer, entzuleren batek. Jakin badaki? Idatzi. Eta kontu da, gaur gauzen taldien, ez garela oso berri saliek. Faltan deko gure Twittero ofiziala. Bai. Astunera bidien dekogula eta... Favorez esagozku... Eta gainera usteot entzuten da bizela? Bai. Usteot entzuten da bizela. Eta favorez eskatu duzku ez daitzeko, beraz... Ez dakit berriro alegin du, ez? Kusikogu. Alegin dugu gara... Gero. Eta, honekin batera... Aipatu dugu... Abainoko sokatira... Taldiek finala ingo daula otsaiako eta 6, baina otsaiako eta 6 izango dugu bebai Euskal Herri mailan edo mundu baina ez, hasiko diela ja. Hainbeste maite dugu zen inauteriak. Badauz goguek, Badauz goguek, bai. Igertzen da, hemen... Disfraza preparaute dekozu, ondino pentsetako dekozu. Ondino erdi pentsetako. Erdi pentsetako edo pentsetako osorik? Dekoguz bi aukera mozorro, erabekiogu zertaz juen, eta ja mozorro prepara. Dau bidien. Google eta Pinteresteko bilaketak egin deia. Egin dauz, bai. Eta jo, nik ikusten zaituzu pizkat, azkenengo momentuen... disfrazetatik, disfraz taper horretatik zozer hartu eta disfrazetako. Ez dakit olako ebasain, edo ez? Bai.
Bai. Peluka sekin bat ipini. Ni trauma ez, baina esperientzia txarra eko disfrazan asuntu egaz. Ze ni lagun kuadrian ez di oso morsorro saliek izen, eta beti urtero izenaz, ez dakit. Sin más, bai, mosortzeko baina... Mosortzeko guaz, baina... Preparetako igual ez, ezta? Ez. Mosorre preparetako igual... Ez dote eukin olan talde bat, edo apoio bat. Bai. Disfraza... Vale. Horregaz, presteta. Gorren beti izen da, niek hauz, no seke, eta gero beti bukatzen zuen izeten, el más puto... Freelance, tío. Freelance total. Ja. Eta urtiegaz, hori. Galdu izin dutxeto lan xarma edo... Guztillo edo, ez? Bai. Baina, bueno, azte beteko motibetako. Baina bai, beste lan taperra. Etxeko taperra zabalu eta... Bai. Zezarongo da. Pelukarik edo agertzen. Ez que taperra beti salva vidas, eh? Bai. Bai. Sí, gaur karnabalak iraute... Bueno, hartu sozer da, de repente, zeta zuez da... Beste la beti lehen guzuren bat edo sozer deko latxetik. Bai, ez da. Baina, bueno, disfrazetatik Jurretako udalak, ustakit, eso zer programa udauen? Udalak ez. Udalak ez, vale. Jaibatzordiek, bai. Jaibatzordiek eta gaztetxiek. Gazte asambladak. Gazte asambladak, oso ondo. Hortan den ederra. Bai. Azteko domeika honetan da txitxiburduntzi. Ojo. Eta enbida txitxiburduntzi azken ezken lehen galdetu inoztia. Bai. Bostetan txitxiburduntzi gongo da plazan. Segundo. Eta gaztetxe bezabalik gongo da barria. Así que... Orden, txitxiburduntzi inauterin movida marruen doien zozer da? Ez. Bueno, pizkat antolatzen da pizkat batera, beti baina... Eta doie dana batera, oza... Bai. Baeko lotura hola... Bai. Ez dakit badekon lotura, oza... Kulturalki ez dakit lotura badekon txitxiburduntzik karnabalakin, hori ez dakit. Ustot, txitxiburduntzik egiten zala... Claro, karnabalen ostin etorten da la cuarentena, zala... Cuaresma, cuarentena. Cuarentena ez. Mesedes. Ja gonga la cuarentena, ¿eh? Lar cuarentena. Ja buruen sartu oskue, ja, cuarentena eta cuaresma sartzen gara. Nik uste txitxiburduntzik zala hori. Eta karnabala bai... Justo zan, hori, azte santue, baino 40 egun harina, eta txitxiburduntziten zan, azkenengo okela jan hori, ez? Moduen, usteot. Eta hor garatzen zan jendi esateko, ostia, aurten zetaz jongoa. Hori da. A última hora. Hori da, última hora. Hostia, Express no llega, buf. Hartu olako... Amazon Prime, igual. Zutetik apur bat olan hartu, arpeizen... Taulentzat, zane. Hori da, bai. Eta, orduen. Vale, hori domekan. Martitzenien, 22, egongo da zazpiretan mozorrotzea ez da disfrazatzea itzaldia Oier Araolazan eskutik. Ai, hostia, pentsatu, Oier Amezoan eskutik. Oier Amezoan. Bai. Zer desberdintasun dau, ba? Ez dakit, ikusiko italian. Komiko da italira eta enterau. Sortutan itzaldia zazu partatu? Zazpiretan Goiuria kulturgunien. Vale, ados. Vale, eta gero 26 zapatu, Amabietatik irurek arte gongo da Miren eta Roberto Etxebarria trikitilariak. Aupa, Miren eta Roberto. Bari, izorretatik. Eta gero... Merita Robert. Merian Robert trikisesio. Trikipoteo bat. Trikipoteo bat. Con toda Aspaldiko partez. With Mary and Robert, ojo. Bai. A ver. Bai, eta zer gehiago? Eta ratzalien, 6etatik 9 arte sakatu elektrotxaranga. Epa, sakatu. Horrek etorri zen die izorretara, ez? Bai, barrio datoz. Hori nos? Zapatuen. 26, zapatuen. Que peligro. Bai. A ver, bai. Ai, Dios. Bai. Baina horrez tamaitzen zapatu, egero zapatureko gazte asambladak gaztetxien antolatu da zuen bai ekintzak. Epa, zapatuen gaztetxien egon da... Zapatuen bertan. Baina solapatxeko asmoaz edo... Ez. Gabien. Vale. Late night. Late night. 10 hasiko die kontzertuek, eta egongo da Indabak taldie. Indabak. Bai. Da guai, Da guai. Bai, Eta gero talde sorpresa bat. Talde sorpresa. Tofu fermentado. Wasabi zengo zan izan. Igual egon da, wasabi. Indabak eta wasabi. Eta hori egongo da. Talde sorpresa, eta egongo da hori talde sorpresa hori? Bai, badau. Ja lotu jakingo? Eta lotute dau? Baina jakingo egun... Ez. Egunen arte ez da jakingo. Eta lotute dau? Bai. Seguro. Benetan. Baina ez dago gure esatin nordan. Ez. Ostra, hori... Igual dago lan, azken orduen olan... Eskori, talde sorpresa... Hori da sorteko hype. Talde sorpresa beti izen da, ez dakigun horretoriko dan da...
Hemen, albuen etorriaku, Olentzer. etorriaku Andramariko martxanteran espiritu eta karri oskuz. Bai, lollipop. Jo, lako, ondo. Bai. Bueno, eta esan daigun. Hori. Bai, eta zer gehiago? Ez, hori. Eta esan daigun gero laixi hartzen saio honen ostien, 11etan. Ostras, dugu esan, Bai, claro. 11etatik aurrera, eukingo dugu lehamen, Lier bere gitarriegaz. Lier Rosetta. Lier Rosetta ez. A ver, hori egunean behin, ya está. Neiko. Ukingo dugu bere gitarriegaz da rock sesio bat. Bera Lier Rosetta. Eta igual bai, kontuz. Eta bueno, ez galdu eta entzixue, zetik seguro oso interesgarri eta oso politxo dauela. Así que, bueno, hori izango da gure gaurko... What? Zera ez? A ver, gitari jauna, a ver. Markatu. Eta bueno, horrek izen die... Aztenetako, ez dakit? Aztenetako berriak. Eta zeukingo gunda dara. Gure sarreratxua hau izen da, ez? Bai. Ba, bueno, oin txiko zaitu egu Aretha Franklinekin, nogaz? Bai, Aretha Franklinekin, eta horren ostia zanpiatzen. Bueno, eta abestionen ostien, bi astetik behin etorten jaku gure Jon Rekalde sampleatzen saio egiteko. Oin, arpeirraru ipini oste, baina bueno, intro ipiniko dugu, eta aber zer ekarriko eskun, onguen. All right. Ja. Bai. Bueno, arratsaldeon. Bai, ja. Ameno berriro ere, beste tono baten ja esatari roletik kanpo asko nekatzen nota. Bueno, esateko deko aurreko astien aste honetako Ai ama. Benetan Jose Txutorriak Oinez. Adiós. Jo, beti etorten da, Momentu honekin. Torre.
Lorcal, seguido. Nik ayudante, gaur ayudante. Hori da, bueno, eskerra, Josetxo torrian, ze ataskauta zinaz. Bueno, aurreko aztien, astonetarako presnokon programa, zapaldu ostan nirekide batek, inongo intentzioa egariko lertzen dut. Oso ondo pasamen dut. Guazen mangeko abestiziko goratzen. Bai. Eta, bueno, hildo horretatik, legindu naze astonetarako Euskal Herri mailan okin dugu zen klasikoen bertsino berrizaguek kartera. Orduen, entzun izango duguz, klasikoen eindako bertsinoek. Vale. Venga, perfecto. Horretako, hasiko dugu, aurkezpenik ustot biherrez dauen abesti batekin, oindala gitzirten zan, eta ia zozer esaterik deko zuen honin ingure. Ere gainita. Hemen dekoguz Xabi Xolanoan kompainia, esne beltzak. Xabi Xo. Bena txapuza, zer dago ya? Zakit, 2000 eta ez dakiz emagarren urtiz izan, amazia edo. Ni diskatik argitaratu egin Izar abestize. Eta ni jakin izene ban Izar ieskorran bertsinoa zala, etxakit taldeko Izar ieskorran bertsino bat. Baina zeman gogoratzen, talde horretako zela Xabi Xolano. Ja, nik bez. Eta Xabi Xolano bera zala abeste bana bertsino originala. Ni beti pentsau izen dut, abesti horretako abesla ize emakume bat zala. Zakite entzun izen dut zuen, no? Zala? Ja, nik Xabi Xolano da Oin entzuten dugun morroi, abesten. Bai. Horrengo abesti entzun dugun berdine da. Bai, ipiniko gu jatorezko bertsinoa. Entiendo. Pues, claro, Xabi. Bani ez dakizu, baina beti pentsau izen dut emakume dela. Nik bai. Hain gozo eta hain suave. Zaparra montatu zai eta zentu ez da, karo, txakito, zen taldea. Bai, Dernani. Bai. Han ezagutu ginen Xabi Xolano. Bai. Ia 20 urte beranda guei esne beltzaekin beste bertsino entzun dugun lehenengo bertsino hori. Eta gaurko zailue... Orden, versión den uno mismo. Hori da. Bai. Bere abesti baten bertsinoa. Orden, plagio, ez da, Yo mime conmigo. Hori remoderación, izango da, Zelan? Remodelación. Italiatik pasoiak Josetxu. Bueno. Abesti hau entzun izen ostien, buru etorri jate, ze euskal abesti klasiko edo danok ezagutzen dugu zen, birmoldatu izin dira azkenek urtietan, eta legidunaz ikutsu desberdinekin oiek topetan. Azteko, usto danontzako oso ezagun izinakun aldapeko zagarraren bertsino bat. Bai, ezta? Jauna? Una manzana de aldape. Kalakanen zagarra, jo? Iteniko. Hori ontxe dator? Iteniko. Zlagar pezimen zuea. Bai, ezta? Guazen horrekin apuntate. Zeinean apuntate. Eta ez dakik gogoratzen duzuen, baina Kalakak Oskorrien aldapeko bertsino egiteaz gain, 2012 urtien Madonakin egon ziren Madonan jiran. Madonna, ni poña urte ditxo ez da. Eta demora gitxi barru entzun izango dugu Madonna. Ondaino bizida hori. Euskeraz azteko alagina egiten. Eta bueno, kuriosi zinata, zeni Madonna zuzenien ez dut ikusi gaur arte. Bueno. Abesti zegoetzen eman bai, baina Madonna euskeraz abesten ez da, ikusi. Eta oso interesgarri zinata, zelan alegintzen den emakumia eta bueno.
Bai, Hordekogu. Puntapisuek eta botetan da, eta grabileti eta. Puntapisuek. Hordekogu emakumie. Tori bai, Tori argi gelditu. Tori, zuretzako, epa! Baka! Bueno, Kalakan iparraldeko irukot, ustut iparraldeko diala irurek ez? Euskal iparraldeko musika folklorikue ustartzen da taldi da, bertxino egitez aparte ospenak baiten da biez. Eta kalakakekin batera, folklore ustartzen da beste talde bat ezagutu izen dut, utxun izenekue, hauek txalapartarizek di eta naparrak. Eta 2017an ia bien zutagarren jotak eren bertxino oso interesgarri zio, hori entzungo daune. Epa, doktorie! Hau bai, Txalapartako metalez, Ba! Jarrara! Doble bombos da, entzuten da hor? Goro sabela, eta kantoen, txaka! Ojo, Ni ez do jakin izen, txalapartetan inbeste notekin jolasteko aukera hauenik. Beti ikusi izen duguz bi edo lau tabla eta horretan ez dakiz eman nota desberditu ahal izango diesa, baina... Hau da, ize xilofono bat, ez? Hori da, ize arrisko xilofono bat izango teraz, bestela inbeste nota ateretzeko komplikau. Eta bueno, hau Nafarroako utxunen proposamena, ikusi izen dut bebai, badekizela Amélie pelikulako Comtin de Treux abestian bertxino bat. Comtin de Treux? Comtin de Treux. Zozer pasatzu estarri zen. Saca el polvorón! Pulp Fictionen agertzen den Miserlo abestian bertxino bebai, ikusi izen dut egin dabila, baina bueno, gaur alde dinunaz bakarrik euskal musikan artein murgiltzi eta aurrera goiez. Jake jotake zutagarren jotake ikusi izin dugun, guazen bertxino metalero edo gogortxo hauekin. Eta lehenengo eta behin ikusiko dugu Mikel Laboaren Lilueraren kontraren abestia. Azkarrak egorra, izimean hori! Mikel Laboa! Zelan bertxonatu eban, berri txarrakek, Mikel Laboan omenez, 2010an argitaratu zen Txinaurriak diskan. Lilurarik ez dago itzultzerik. Lilurarik ez dago itzultzerik. Bueno, ez dakizue, baina niri Mikel Laboaren ahotsa edo ekoizpena beti iruditu diat apur bat bildurgarriz edo siniestro kutxo horrekin eta... Uneko problemiko aleman azten da nien esak, atxoane? Hola, beti bere abestiak, beste artistan ahotsetan entzuti, bueno, beste era baten ikusten duaz Mikelen abestizek. Beti, hori, txikitatik bildurre mostan tipo da. Batez be, gabi gaiga abestizek. Ez dakizuei, baina nire mosta beti, itxilesko bilurre. Hori, ez dut imaginetan, kunan egotie, kunan zenbat urtekin gauz. Urte terdikaz kunan alzerago, baina... Ipintzie Mikel Laboan gabi gaiga lokartzeko. Baina, bueno, koma taldiek bai atara ebala 2008an beste bertxino... Ez dakit,
beldurgarri hau izetez, ez? Sozialki igual ikusten dugu metal estilo igual iluntasunaz gehiago lotzen dugu, baina, bueno, niri gustau izinaten bertsioa dizen zen nire garaian, 2008an, ekin gana esan 10 urte, eta... Nik 3. Nik eragoa, baina... Nera zakit, konfiantza gehiago transmititzea ostan taldi esan. Eta hor deko guz. Menuda balada, Balada, Terrible, paso doble arrauzitzeko. Plakerren urrupedan edo klikik emelik Zune da. Klik! Zirristi zalda Kikilizo palio plan Gerren urrupedan edo Klikik emelik klik Zirristi zalda Kikilizo palio plan Gerren urrupedan edo Eta gizue, baina ni inoz ez dut ulertu abesti horren letra eta koma bertzinuen alik eta txia. Hau bai. Zati hori bai. Zaizo! Arremartira pu! Pantaleone, polutio Antzerako parecido, gramatik aldetik antzerako parecido, pantaleon da bagabi gaiga. Eta bueno, Mikel Laboakin jarraituz ezagutu izen gendun Xabier Leteren letra zan izarren hautzan bertxinoa. Eile ban Mikelek lehenengo, eta gero bai ezagutu gendun zazpikile ban Mikel Laboaren birmoldaketa. Baina nik izan ezagutzen Xabier Letek berak jatorri zeiban bertxino hori. Melodia aldetik badau aldien, eta harritu izin dozte, ez ezagutu ezin ainartik. Sentitzen dute, hori? Letra bai, baina doinu aldetik... Haupa, Xabier Lete. Inoz ez dut presente abestia, eta bueno, gomenez... Gana hori te pintxeko eta musikona, Gana hori pintxeko. Bai, da, bueno, kantun daiteko eta relaja. Bueno, pintxeko ondino hona izango da, ez? Balta, bera ez da... Bera ez da baina... Se fue! Igual izarren hautza, oza, tipo, ez? Bere errautzak, ez? Bueno, ez... Xabiren errautzak. Vale, bueno, isilduko gara, hobeto. Ez que, zehoz bukle txarren zartu zaizu, Ordenamenduz noiz bai ginen handik ernai Beste, joten da. Bai, oso diferente. Eske bada, beste bat. Bai. Bizitzen gela sortuz da sortuz gure aukera atxenik hartu gabe lanaren bide Jose Txulete. Jose Txulete. Mundial, en todo el mundo. Denok baterak lurrari loturi gaude Gizakiak du ingurune bat Nik uste letratan amoldatu ebiela, Bai, Mikel bai. Borroka hortan bizida eta hori du bere egia Ekin ta ekin bilatzen bueno, bukatzeko Xabier Letekin jarraituko dugu. Jarraitu ez bukatuko dugu. Eta oindala urte bete bueltan ezagutu izin gendun Txil Mafiako kuadrillan eskutik Xabiren gizon arruntaren koplak ia bien bertxinu, gazte arruntaren koplak izena jarri zendotzena. Eta honekin itxuko zaituegu besterik gabe urrengo astera arte kuadrilla asmoekin dut aste honetan hain zarrak ez diezan abesti horrek gogorak hartzera, ze askotan klasikoetaz gogoratzen ga, egunen zierre entzuten dugu zen nobedaietaz bebai, baina limboan dauzen abesti berri, baina ez zain berri
edo sarra, baina ez hain sar. Beti gazte, kasiones, beti gazte. Astu izeten gara, tartien dauzen horretaz astu izeten gara, eta bueno, gogora ekarri nahi izen dut, azken 10 urteetako bertxino, manitzako oso ondo. apropos eta oparo, ez? Oparo. Artistiaz, Bai. Onguen be, karri osuz, eta guztabiako, Oso ondo. Artistiaz, urrugun betorrea, erakalda. Zu Josetxo iguales, baina arrekal, zu. Baina arrekal bai. Bueno, ni meiak Eskesa, bai. hasta el final. Hau sartzen da, atie jo barik. Venga. Parkola. Egiteko ez no oso mantxo, sei kolektibo joegin aninduten atzo. Ronaldinho bezala ez begira eta iso, nahiko daukat burutik izateaz gaixo, nahiko daukat burutik izateaz gaixo. Kalera irtetean hau da komeria, munipa pare batek geldin autenian, porruak armak edo beste zerbait bila, nire biosolana aurkitu ezinan, vitamina falta nabarituko agian. Ez ni joan oso gaizki etxeta ikastolan, gauza txarrak eginik lapurtzen altxorrak, futbolera jolasten ez banintzen ona, atezain jarriko nazen sartzeko gola, merendoletan droga kuanta Coca-Cola. Lana ederra egin betunira joateko, drogetak sartzeko eta ere ikasteko, ikasi eta gero berriz ikasteko, aiten etxera buelta lanik ez balego, azkenean familiakin badaukat apego. Semetatik badator semia, batzuk nahiagok eta bestiak kemia, batzuek marian kolmota ugariak, horrela jarri zuen jaunaren legiak, horrela jarri zuen jaunaren legiak. Koko eguna ere bota dugu bada, gazte mugimenduak egiten pintadak, marin berriz lehiatu nau bere freestyla, igual mozkor banabil saiatuko gara, igual mozkor banabil saiatuko gara. Ez nahi nik gizon txarra baina zera raio, Fidel Castro izateko ez bainintzan jaio, estudioan egiten den makina bat saio, kuadrillaren onduan apaldu den jaio, oraino era noa bihar arteaio, bihar arteaio, bihar arteaio, bihar arteaio. I love you, bitch. I ain't gonna never stop loving you, bitch. Aitor Pekatari. Gaur, bidea da borroka komikiko egileak. Bueno, arratsaldeon entzuleok, bagatoz beste behin, gure Aitor Pekatari tarte honegaz, gure Laixi Erratiko konfesionarizio honegaz, eta gaurkuen bidea da borroka komikien egilek ekarri duguz, bueno, ez dakit hemen dekuz partaideek, gure osue zuen buruek aurkeztu, hasteko, entzulientzako. Norra hasiko da ba? Bueno, ni hasiko naiz, ni Beñat Gaztelumendi, Añorgatik nator, eta hoxe, ni haitu naiz pixkat komikiaren gidoia egiten. Aha. Oso ondo, modu laburrien, gero sartuko gara apur bat. Eta ni ere Añorgatik, Beñaten anaia Unai naiz, eta nik marrazki lanak egin ditut komikien. Oso ondo. Da, beste persona bat badeku, ia hirugarrena. Bai, ni Beñat. Ia itxarren, Beñat, a ber, entzuten jatzu. A ber. Bai, bota Beñat. Ni Beñat jatzen barek, zuruko ainetik nator, da bertsolari aldizkarin lan iten dut, bertsolari aldizkari indo komiki argitaratu. Orduan zu editori, ez da? Editor. Hori da. Oso ondo. Bale, azteko gure entzulik apur bat kontestu nipintxeko, ez? Bidea da borroka komikizia argitaratu da, zuek irurok ibizari lan prozesuen. Apur bat, komiki honetan sartzeko, einaldozku zuelako sinopsi laburtzo bat, spoilerrekin barik edo. Apur bat, zen inguruen da komiki hau edo. Bai, bueno, ez dut uste spoilerrik egiteko arrisko ondiri da honik, ez oinarrian ez da gauza ondirik gertatzen, ez dauka, ohituta gauden ibilbide narratibo hasierako egoera, erdien korapiloa ebukera, ez dauka horrelako,
Eta berez kontatzen da, bi bidai kontatzen dira, bat bidaia fisikoa litzatekena, bertsolari bat bekera edo Euskal Herriko txapelketa nagusiko finalera sailkatu da, orduan etxetik atera eta bekera finala jokatuko den aretora egiten duen bidea kontatzen da, autoz egiten duen bidea. Eta paraleloki kontatzen da, aurra zanetik, orain bertsolari onartu edo konsagratu izaterainoko bide hori kontatzen da. Ezain fisikoa, baina pasadizoa kontatzen da ibilbide hori ere bai. Oso ondo. Eta irakurri dugu elkarrizketa batzuten, oina aipatu duzule ez, bekera bertsotan eta jundan persona bat, irakurri dugu inotzuen elkarrizketa baten, antza baten alterregu edalakoen protagonisti edo. Ez dakit horrek girik badekon edo? Komikia egiten eginan bitartean etengabe etortzezte egun hori, eta egia esan da, ez da inoren alterregoa, jolas hori badago, kostiente gara noren antzauki ezaken, baina badauka zerbait nire gandik, badauka unairen gandik zerbait, protagonistak Martin Artola izena du, por cierto, eta gero baita ere badauzka gauza batzuk gureak ez direnak, eta aparte sortu dituguna, pertsonaia interesantego egiteko, baina ez da hilea inor saiatu identifikatzen eta pentsatzen nina izen egun nahi den, edo, biotati dauka zerbait aldi berean beste bada. Izin da, datu kurioso moduen irakurri dugu elkarrizketa baten, grazia apur baten josko, eta gure ginen apur bat zugaz konpartitzie. Eta, ez dakit. Eta zein izan da motivazio nagusia komikia idazterak orduen? Lehendabiziko motivazioa baina Jatxemarek enkargo eman zigula. Arek emotzuen bierra orduen, oso ondo baina. Eta baiezkoa eman geniola, eta horreia kompromisoa sortzen dula. Eta gero, hasi ginen pixka pentsatzen, batetik, berak baldintza bezala jarri zigun bakarrik bertsolaritzaren inguruko zerbait izan behar zuela. Eta orduan hasi ginen unaita biok pentsatzen, zeri buruz izan ziteken, ze kontatu nahi genuen. Eta pentsatu genuen, kontatu nahi genuen zela batetik, bertsolaritzan da orokorrean bizitzan badago relato bat, gaztetan golpea jo bar dezula, gaztetan iritsi bar dezula gailurrera, eta ez baiazu momentu hortan lortzen, ez zerala inoiz inora iritsiko, ez? Piskat, bidea bazterrean geldituko zerala, eta hori pasa bertxotan, jende asko hori pasa zaio, eta ez da egia, jende asko dago, nahiz eta gaztetan final batera ez iritsi, gero bide bat egiten duena eta gauza asko esaten dituna. Hori puskatu nahi genuen batetik, eta bestetik nahi genuen gure belaunaldiari zegokion zerbait kontatu. Ikusten dugulako askotan belaunaldi bezala kostaite zaigulako katzea, batzutan sentitzen dugula aurreko belaunaldiak iritsi ziren lekutara ez gala iritsiko, pixkat hori zen kontatu nahi genuena eta hortik sortu zen historia eta hortik sortu genuen pertsonaia. Eta beste motivazioa ere igual bada, bi anaiak amairu hilabeteko diferentziak hau bizitzan, unibertsitate garaira arte behintzat dena batera egin dugu biok, bai bertxotan, bai koarlea beren gabiltza, bai ibilbide oso antzekoa, eta gero, toka uzan, izaera ezberdinengatik, gustu ezberdinengatik, bakoitzak bere bidea egin du urte batzuetan, eta niretzako ere izan da motivazioa, eta aitzaki hona izan da, elkarrekin zerbait egiteko, nik uste, fonduan bageneukala zerbait, biok batera egiteko, eta gogoa bagenukan, eta aitzaki polita izan da, eta ni bintzatu horrek ere motivatu nahu. Bertsolari aldizkariak familia bat batu du. Ondo. Horti doie gure urrengo galderi, esan dozue enkarguz, izen dela bertsolari aldizkarian enkarguz, eta enkargu hau sortzeko eta gure bikote honeri enkargu hau emoteko, zein izen da zuen motivazio, zer gure zinuen lortu, hasierako ideia hori, zetan datzan edo? Gu 2015 hasi ginen komikika ateratzen. Nork atera gendun, Xabi Paia eta Patxi Gallegokin, eta oso harrera ona izan zon, da bertan, bai frogatu izan gendula, bai bertsoa eta marrazki, bai zugarri ondo uztartze ziela, umorea, eta hor bazeola ze landu ez, eta orduan, pixkat gure buru jarri genion, ez dakite, helburu edo, baina bai gogoa, igual gutxi gora bera, 2 urtetik behin edo, gai ginen, komiki bat plazaratzeko. Eta orduan baia 3 komiki aterata geneuzken, eta gero nik baneuken nahiko garbi o gaundien euken behintzat lana Unairi planteatzeko, Unai marrazkilari eta bertsolari edan einen. Eta ja hori gainea balin bada Beñat eta Unaik elkarrekin eitea komiki bat, are eta hobeto, orduan gu horrekin baizu horri pozik.
Oso ondo. Eta komikixen sortzeko prozesuen, ez dakit, bueno, moten da oso proiektu polit, igerten da bai asko gozatu duzuela bai lan honetan. Baina, ez dakit jolan erronkarikokin jo zuen, ala momentu zaien bat, komikixen sorreran, ez dakit igual gidoien satiren baten idea barik eratu, marrasten, ez dakit jolako idea faltarik, olako erronkarikokin jo zuen momentu gogorrek sorreran. Bueno, batetik arnaz luzeko lana izateak berak niri bintzat bertigo handu xamar ematen zian. Azkenean bai bertxotan, bai marrazte manika normalean humore tirak edo egin izan ditu aktualiadeko gai bat hartu eta pare bat egunetan tira bat egin eta ja demora gutxi inbertitu dut eta gero erreakzioa ere momentuko izan da eta arnaz luzeko lan batean azkenean 2 urteko prozesu bat izan da hau bertigo pixka bat ematen zian horrek gero, bueno, así que eran, igual bilurra pur bat, olako bai, petara iristeko eta gero baita ere bazuka inbeste eman diozune proiektu bat, nola zer reakzio izango du jende artean, edo, bueno, kezko hori baneukan. Eta bestetik nire erronka handiena izan da, hemen esan dugu, Martin Artola etxetik ateratzen dela eta finalerako bidea kontatzen dela. Nik kontatzen beti pertsonak marraztu ditu dela, beti... Eta ez dakitela kotxeak marrazten. Benetan, bai, kuriosu. Eta gidoian... oso presentzia hundi xamarrazukaten kotxe, gordu nahi nun, bueno, lan berezia inun Martin Artolaren kotxea ondo marrazten ikasi alizateko, eta gero, bueno, hor ikusten da, nire gabezi hor paperian utzi dut, baina, bueno, hoxe naiz ni eta ez pozik geratu naiz, kotxi kanpotik ez dakit, baina barrutik elegante, kartelien hemendeku abadetxeko, bueno, gaur deku urtarrian 13 egingo duzue engo da oina aurkezpena eta kartelin agertzen da kotxi barrutik fin margoztute, lanona. Eskerrik asko. Bai, eta zer nahi dozue lortu komiki honekin, zer helburukin edo egin dozue komiki, osea, zeintzuk gure dozuen izeri emaitzak? Bueno, egia esan da ez denun, helburu haundirik jarrik, gure helburua zen enkargua betetzea hasteko, eta gero kontatu nahi genuen zerbait diferentea. Beti... Ez dakit, bertsoarien historiak eta gertu izan dianean, eta beti gogoratzen gara garaibateko marrazki bizidun horiekin, ez? Perranda mezketarra, eta lazkau txiki, eta txirrita, eta dena dia oso historio extraordinario eta normaltasunetik kanpokoak. Baina, karo, guk ez ditu olako, gure bizitza ez da olakoa, eta uste gure inguruko inoren bizitza ez dela olakoa, oso bizitza normala dauzkagu. Eta pixkat, helburua zen bizitza normal hori fikzionagarri bihurtzea, eta hortik ere zerbait sortu alizatea. Pixkat hori izan... lortu nahi genuna, beti aipatzen delako ez, aurreko garaitako epika hori galdu ote daen, oraingo garaiak ez dute dian grisagoak eta arruntagoak, eta justu aldarrikatu nahi genuna zen kontrakoa. Bizitza normal bat, bizitza gris bat ere izan daitekela interesantea, eta hortik ere gauza asko kontatu daitezkela. Helburu hori jarri genuen. Hortik aurrera ez dugu mundurik aldatuko, ez gera beraztuko, eta Euskal Herria ez da hobea izango hau egin digulako, baina bueno. Betxe zuen aletzu epinizu, Bai. Ondo, ganea humiltasune horre, ondo, Oso ondo. Gero beste galderatxo bat, esan dozu hori, behin da barrez aipatzen dozu hori, enkargu zin jozuela, bertsolari aldizkaritik. Eta, bertsolari aldizkaritik, lan hau proiektu hau aurkeztu dozue, ez dakit etorkizunerako zerronka ikusten dozu esan edo, ez dakit, urrengo pausu ezein izango litzike zuontzako. Eta zuontzako egileentzako baite, Ez, guretzako, opari bat izan dana, da, bi anaiek lan honen berri eman nahi izatea, gaina formato honetan Euskal Herrin zabalen, ez? Borondate hori ukitzea eta gogo hori ukitzea. Ez bakarrik komikin aurkezpena egiteko, baizik eta komikin lantzen dien edo ukitzen dien gai hoien ingurun jarduteko, bai bertxotan da bai marrazki bidez, ez? Aipatu dituzten gai hoiek lantzeko, bai prekariedadea, bai feminismoak nola interpelatzen don Gipuzkoko mutil klasiko bat, esan ezagun, borroka armatu bukatu ondorengo urtetako estenatoki hori, epika berrin falta, hori guztie agertzen da, eta nik uste dut, ni guia ez dakit gazte kontzeptu barrun sartzen gara, baina ni bai uste dut, behintzat gure belaunalditik hasita eta bera, bai oso garbi ikusten degula pixkat estenatoki horretan ikutzen dien gaiek, egunerokotasunen bizi ditugulako, ez?
Orduan hori batetik, eta bueno, oain bira bat iten nahi geha, Euskal Herri oson zehar, eta bueno, espero dut etorkizunen jarraitu alizatea, eta komiki hau plaza gehiagota eramatea ez komiki bakarrik, baizik eta baita ere komikik lantzen ditun gaiek. Bai, oso garrantzitsu, benetan nik uste gure entzuleri asko gustabalakeen kopik izin aldala. Hori aipatu duzu moduen, naiz eta historia bat aipatu, eta oso divertigarria izen, bai lantzen duzu ez, jorratzen duzu ez hainbat idea oso interesgarri, eta gure entzulientzako hor deko zu ez. Komikiseri begira bota gure gotze zue, edo elkarrezketa hau entzun, ala hauren beste ekitaldirik okingo dozuen, bertara animau. Ez dakit, ekitaldizek etorkizunerako ekitaldi gehiago badeko zuez antolatutea, entzulientzako informazio moduen? Bai, asteartea M8 Bilbon izango gea, bira gunen, eta gero ja 21 Baionan, 29 Maulen, Otsaien 4 Bergaran izango gea, eta badaki Otsaien 11 Alabedin, Gasteizen. Hor amaituko dugu printzipioz gure bira, eta ikusiko dugu, hemendik hilabete batzuta jarraitu halko dugun. Entzulei esan, bertsolari aldizkarien webgunea sartzen balin bada, bertsolari.eusera, bertatik ere eskura dezakela komikia. Oso ondo, hor deko entzulientzako informazioa, animetan basari, bertaratzera, oso ondo. Iratik beste galderarik, ala... Azkenen gora jungo gara, denpori ebe hor deku, elkarrizketak 10 minutu, 15 minutuko egiten duguz, eta gure galdera izarra edo deku hemen, beti aipatzen dugu moduen, ekarrizketu gona, eskartzen dutzuegu, gure Laixia Irratiko abadien gelara, konfesionarizora, Aitor pekatari tartera, horre suposatzen dau, aitortu beharko duzuela, aitortu aldan edo aitortu ezin jan, zuek guruzuena, pekatutxo bat, konta gure entzulientzako. Ez dakit izen aldan komik izein jo zuen prozesuen gertau dana, ala, gure bozue individualki, nahi duzuen moduen, era librien, baina hori, pekatutxo bat, entzulientzako. Tentsinu da bairien, Bai, komikiari daukionez, aipatu dugu gure alterregoa eta horren inguruan nahitu beha, eta esan dugu ez dala gure alterregoa, baina egia da gure lagunak erabili ditugula, beraiei ez zer esan gabe, eta komikian agertzen didala pertsonaia moduan batzuk, eta hoxe, esango nuke pekatu badala hori. Osa, egon alda horti jentie, ez dakizena, baina komikizen agertzen dana era simbolikuen edo, ezta? Bai, simbolikoan eta... Eta ez simbolikoan. Así que, inguruko zuen lagunek edo, haurentzako mezu bat, entzuten babila Laixia Irratixe, begitu ondo komikize eta fijau ja anagertzen zarien. Beste barik irukote, benetan eskerrik asko, guretzat placer bada, labur geratu jaku, baina gure elkarrezketa atxueko lan harin-harinek izeten diez. Bizotzez eskerrik asko, gure entzulientzako seguro oso interesgarri zidan elkarrezketi dela. Komikizeri be entzule boteotzu begiratu bat, eta gozatu, oso interesgarri da, eta hurrengora arte. Behinga ba. Eskerrik asko, aio.
Bueno, bai. Eta hoin, ba bueno, improvisatutako sekzio bat dugun dugu. Eso es improvisado. Bueno, improvisado. Ez dakit, nik gorroto baditut 6... Tarte ofiziala. Tarte ofiziala. Bueno, tarte ofiziala da, nik baditu 6 eta bueno, guk indotzegun sampliatzen baten ginun. Eta nik gorroto baditu 6 ginun. Eta bueno, pentsau dugu home edition eiti, eta horretarako dei batzuk ingo dugu. Eta lehengo eta behin gaur torri ezin izendan eta etxien dauena bajan dauelako. Eta ez da egiten zuten ongo dan edo ez, baina deitu ingotzegu. Eta da gure gidari izaten dena eta faltan asko den dugun Ander. Eta deitu ingotzegu, ez da? Zei ditzei atxue? Bai, venga. Perfecto. Ia zer dinon. A ver, Ander... Zazkenengo baten geratu zen, bera besti ipinigarik, ez? Bai. Eta, bai. Deitu ingotzegu, a ver, zer dinon. Venga, a ver. A ver. Aberrari inartzen badan, etxine hongo da. Inonik. Iartzen noskun. Bai. Ander? Oli. Hola. Hola, ¿qué hace? Hola, ze moduz? Hola. Oso, ondo, amen. Ondo harrapa... Sofan botata. Ondo harrapa usaitu, ala? Bai, ontsa gaur egun ikusten. Gaur. Ja, maitzen hongo da, kiroletan edo, ja. Eguraldi zelaster. Segit esan bieta zuek entzuten egonaz, Ondo. Ba, bueno, ez dakit entzungo bazinun hasieran zerren bieginun, baina, bueno, ni gorroto baditu 6 sekzio barri bat, home edition, indogu, eta orduen... Gaur zara zure, gaurko lehen gonbidatua, ez? Bai, lehen gonbidatua zuzara. Karo, ze lehengo sekzio hartan, lehengo atalarretan, Kristona gutxuni indostezuna zier, eta orduen oin gutxun hori betetako, hori da, exacto. Bakarra, etzabena esan, ez da? Bai, pizkat astu diaten eta, bueno, amendik parkamenak. Que menos, no? Eta, bueno, gauzi esinpli da. Zein dan asko gorroto dozun abesti bat, eta segaitik. Eta gero topauko gu, eta ipiniko dugu patu deleite. Patu deleite. Joder, es que asuntu da, kantie, bakitzulo zein dan, zuek danok bakitzulo zein dan. Bai, bakigu. Bai. Baina asuntu da, kanpaiek entzuten die fonduen eta dana, Epa! Ez dizingo bakizako zereko kanpaiek ez da? Bai, justo bakizan, bai, ni etxetik ermitako kanpaiek entzuten. Hori da, ermitako kanpaiek. Behatxire puntuen da. Bai, bueno, venga, esan egun zeinan kantie. Kantie da hori, gaur egun oso modan daben kantzino bat, uste dute oingo uda partien sarri entzun dugun kantzinoa dala. Izena ez dakit, baina todos en pastillas en la discoteca, holako zer esaten dau. Pepas, bai. Hori asko gorrotu dudan kantua da. Bai, nik gorrotu dut kantu hori. Gorrotu duzu, zu gorrotu duzu Pepas, eta segaiti gorrotu duzu, Ander. Ba, bueno, egizizan azken aliko juerga asko gogorarazten doztezlako, eta batez be, tamales, ez dut propaganda txarrik egin nahi, baina gure herriko gaztetxien entzun dugu musika zagorra gogoratu araztezelako, benetan, gozak argi izan da. Oh, mama! Oh, mama! Aliko juergetan asko entzun dugu bai hori kantie, eta kanta horren hildotik doi izan beste kanta asko, eta, bueno, danetik entzun bida, leku guztietan, baina, beste kanta politxo da, rock and roll da. Gaztetxez en el punto de mira. Bai, crítica social, Tal cual. Kritika sozial, bai, eta izenik emotik ez da merezi, baina egon zan horrez rifirrafe bat, San Miguel Bespera hartan, eta bai, pizkat hortik taka, gatza gidera botateko, taska, eta nik gorroto kanto hori, eta kanto horren estiloko danak, egitezan, ez da nire ambientie, ez da ustot leixi erreti entzut da minen ambienti bezala, orduen, bueno, dana egite dikaute, hor, venga, daka. Ba hori piniko dugu, oza, jake leixi erretiko ambientistan, Bai piniko dugu. Ba, beka. Eta eskerrik asko. Ipini, gaztetxetik ibili ez diena, jakin dizien gitxe gorara ze musika ibili da noinarte gaztetxien. Eta ia aldatu aldago. Ia bideo bat hartu aldago. Bale, bai pintzen dugu. Eta urrengo astera arte, Ander. Eta ia datorren astin etorri alzaren. Eta besti honekin izte zaitugu, bale? Venga, Ander. Ondo ibili. Venga, garrote. Siempre la móvil la tenemos prendida. Venga a mandarle hasta que se haga batería. Sigo rulito que es la mía. Salió el sol.
pastilla en la discoteca. Se diga, vive usted su vida, que yo vivo la mía. Que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y para atrás no verá. Bebiendo, fumando y jodiendo, sigo vacilando de party. Bueno, eta hau da Anderrek emondoskun bera gorrotu da bena bestia, emondoskuz bere arrazoiek. Eta oino gure diate gaur ez dauena eta bera gorrotu da bena bestia estoskune esan. Eta dala gure kidie eta asko maitatu edan Aimar. Bueno, ni pentsa. Eta ez dakit nondik ibiliko dan, baina deituko txegu. Eta ber zer esaten da, ez? Venga, ba. A ver, tono moten baden. Erra, komune dauen horatzien, Tetio, parraza joten guna da. Tetio, komune erra. Ez que komune dekogu, ja. Bai. Epa! Aimar! Aimar, ze moduz abiz? Ondo, zuok entzuten ganera ontxe. Benetan! Kontroleau da zuok entzuten, Benetan, ke pelota. Josetxu hemen dekogu txapi emote. Hostia, bai. Soso, guapo. Bueno, ba, entzuten mazabiz orduen jakingo zu apurtxo bat, oindala gegitxi Anderreri deitu otxegu, eta nik gorrotu baditu 6, bigarren home edition esan dugu, baina zu guztu furgonetan zabizela hortik. Eta... Bai, nioi kotxin, bai. Kotxin zabiz. Txakorren moduen horrek, yes! Txakorren moduen dino, Josetxuk. Esto dondo entzuten Josetxuk, baina eguelo beto, ez da? Hay que gastar dinero, turismo eta hotelak eta, joder, furgoneta esos de pobres. Furgoneta de pobres dino, hoteletan eta gastau bidala ekonomiz eta hau da bestia. Gero krisis ez da hongo bak. Hau PNB-ko edala ustonik. Capitalista. Regalde, espabila un poquito, Venga. Bueno, orduen gaurkuen hori, zer da, gorroto ditu zei, oslan doie gaurkuen, Gorroto dozuna besti bat esan bidozkuz eta segaitik. Eta gero ipiniko dugu, por supuesto. Importate un poquito, Aldure bezasiko naz. Lehenengo arrazoiek emongua eta gero abestile. Ez, lehenengo abestia, mesedez, bai, ez que denpori emon bizte ipintzeko. Vale. Jo, apurtu entzun ezke, bine. Autipo norma. Aukeratzen abestize. Bera, Patxi Errekondo, Kiko Riberan tuvo escape, izango da? Hijo de puta! Vale. Patxi Errekondo? Patxi Errekondo, Kiko Ribera. Kiko Ribera. Kiko Ribera, tuvo escape. Vale, Kiko Ribera. Maletero, tuvo escape. Pero hori, bai. Poeta, maletero, tuvo escape. Maletero. Vale, eta segaitik. Tuvo escape. Nik ez da, zaz preocupo. Gaur egun nik uste dute musika estilo hau, entzuten dozun bakotzien, burmuineko neuronak eta usteltzen jutun dala, ez? Apuro bat, gaur egun gizartien kanzer musikal artistiko bada, baina aldi berien gorroto dut eta maiteot bebai, oso dantzagarri zera, beretan barre batzuk botako zuez, eta alba dozue ikusi zure bideoklipa bebai, beretan tengo desperdizorik, Ambiguo, txarros así, Quiero y no quiero. Quiero ni quiero, esaten dago Josetxuk. Ni quiero ser. Orduen, bueno, ipiniko abestize, eta... Ipini. Eta alba dozue, zuek irratizien bebai, gombidatzen zaitue, eta alba dozue koreografizie jarraitu, brutal egon gozak. Deko hamen bideoklipe ipinite, eta kontuten eukin, dantzen gogule hamen dano batera, eskutik emonda. Hori. Itxu esaiak erabat, patxi errekotu diskutik, tubo eskape. Vale, eskerrik asko, Aimar. Aupa equipo, jarraitu lan, Venga, Aimar, eskerrik asko, Allí yo te robaré un beso con su bolsito de Gucci. Me tiene caladito hasta los huesos. Yo la vi. Ella salió de rumba
yo la vi, y le dije por la mano aquí. Maletero, tuvo escape. Puerta, puerta, maletero, tuvo escape. Maletero, tuvo escape. Puerta, puerta, maletero, tuvo escape. Por la mano aquí, por la mano aquí. Cuidadito, baby, que te veo venir. Por la mano aquí, por la mano aquí. Ponte bien bonita que voy a por ti. Mami, si te animas, nos echamos un tequila. Para que te entones y modeles como diva. Eres una belleza, lo mueve con destreza. Ese booty tiembla, vuelve loca mi cabeza. Si lo mueve así, rico, rico para mí. Mira, Sergio Ramos no se pudo resistir. Eres una princesa de pies a cabeza. Bate, que bate mayonesa. Hoy nos vamos de party. Allí yo te robaré un beso. Con su bolsito de Gucci. Me tiene caladito hasta los huesos. Yo la vi. Ella salió de rumba por ahí. Yo la vi. Y le dije por la mano aquí. Maletero, tuvo escape. Puerta, puerta, maletero, tuvo escape. Maletero, tuvo escape. Puerta, puerta, maletero, tuvo escape. Por la mano aquí, por la mano aquí. Cuidadito, baby, que te veo venir. Por la mano aquí, por la mano aquí. Ponte bonita que voy a por ti. Ella baila sola, va bajando bien durito. Le pide al DJ que ponga despacito. Esa nena a mí me tiene loquito. Piso freno, piso de embrague, meta la marcha, Si zumba. lo mueve así, rico, rico para mí. Mira, Sergio Ramos no se pudo resistir. Eres una princesa de pies a cabeza. Bate, que bate mayonesa. Sin censura, como Balvin yo te llevo a las alturas. Mr. KR. Oh, nena por la mano aquí. Maletero, tuvo escape. Puerta, puerta, maletero, tuvo escape. Maletero, tuvo escape. Puerta, puerta, maletero, tuvo escape. Intermitente, intermitente. Parabrisa, limpia parabrisa. Bache, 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 bache. Maletero, tuvo escape. Puerta, puerta, maletero, tuvo escape. Maletero, tuvo escape. Puerta, puerta, maletero, tuvo escape. Por la mano aquí, por la mano aquí. Cuidadito, baby, que te veo venir. Por la mano aquí, por la mano aquí. Ponte bonita que voy a por ti. Y bueno, ya tú sabes. Juanma, Nachi. Ya tú sabes que nosotros no fallamos. Mr. KR. Dale, dale, dale. Bueno, a ver. Guapo. Tuvo escape, maletero. Hola con nivelada. Hola con nivelada. Hola con nivelada, güey. Aimar normala, gorrotutetik, Baina, konturatu zaie, Aimarrek irabazi dauela, bera, zuzenien, entzun behar izeti gorrota bena besti hori. Bai, baina gorroto dau, baina seguro egondala dantza egiten. Dantzan. Claro. Furgonetan, gaina furgonetan, maletero! Gaina, ez da gizulan soneta altzen tuvo eskapi. No sé, imagino, pero Maletero! Tuvo escape! Furgonetin handotik, imagino, sois la furgonetin handotik eta Aimar furgoneta barruen jantzan. Maletero! Coño! Hemen barruko ese feliz da bilen! Ai, ama. Bueno, Asier, Josetxu. zeusara bursai, Bai, baina... Ni hemen egar konsegu ez da garri ninga. Pasu emongo estezu, eske... Venga, oye. Deko tamen... Eskumaldia dekot, gogor dekot, Eskumaldia gogor dekot. Errekale, no habla, barretin du barrek eta... Barre eta barre. Ez da ipasetan nien Ello beri eta oine barre jeto getainako. Presiones fuera. Ta pentsabot, bitu, zuzenien asko entzuten ibili izendan persona bat, eta askotan gainera feedback haukin egune berakin. Epa! Izaro izenda. Izaro. Ta pentsau berari deitzi, a ber zer da. Vale, a ver. A ber tonu moten madaben. Eta a ber hartzen madaben. Izaro zinta, no. Oi arte, datonak hartu du, Horra arrasta egiten, no se mitartien bedituzuz da, no. A ver, Izaro hartizu. Josetxe, izilik, ez da. Bai. Hola, Izaro? Bai? Hola, Aupa, Izaro! Aupa, Izaro! Hola! Epa! Ze modu, zuzenien zauz. Hombre! Baina, laixiarri erratizen, emetxe da noi! Eiatxutukau por ahora saria, Joder. Igual gero, bai, ondino ez dugu sosketa, ez dugu ondino sosketa. Baina gaur deitzotzugu gauza bat egik. Gabi zeiten, nik gorroto baditut 6, eta gauza da, zu gorroto dozun abesti bat,
esan bio eskuzu, guk ipiniko txugu, eta gero arrazoitu segaitik gorroto dozun abesti hori. Baina asko, gorroto, baina asko, bueno, asko edo tristetzen zaitun baten bat, edo... Gero, Busti, diciendo verdad, Busti, mira, Gorroto dotena. Bai, gorroto dozune, txosnetan beti pintzen da biena eta gorroto dozune, diskoteketan, edo bate matirratisen ipintzen da biena eta... Bideos rien da, ipintzen da izenak eta... Jo que se, edo kantetan dogune normalien, ez dut dozule, jo, zaitxik kantetan dozu hori, edo, ez dakit. A ber, okurritzen jate bat baino gehiago. Vale. Hori ondo da. Music hater. Batezbe, ja pillo bat entzuten dalako eta da, jo, berriro, onena kentzazpian ilargia. Ilargia. Ez que asko entzun izen da. Ui. Polite da izetez, baina inbeste... Justo eta Cristina, justo deike barriro. Gero deituko txiau. Espera, ipini. Espera. Ez da ipintzen den espera. Técnico pajete, hombre. Bueno, Isaro, jarretxu. Isaro, hor zauz? Bai, hor zauz. Bai. Eta segaitik ilargia. Polite da, baina hainbeste bide jarri da bien, da, ja, kokoteraino, da, entzuten dozu barriro eta jo. Berriro hori kantie. Beitu. Gorroto dozu eta oin ipiniko dugu, barriro gorrototzeko asko zetik. Nik ustot, ilargia, behin baino gehiagotan urten dala, amendik. Bai. Eta orduen horrekin nizten zaitugu. Eskerrik asko, Isaro. Gu entzutiarren eta gu atendu etiarren bebai. Marroitzu ipiniotzugu, baina bueno. Eskerrik asko, bale? Ia lehiaketan toketan baiatzun. Venga, agur, Isaro. Bai, agur. Eusten nauen soka zara, teitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena, Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko, irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra, ez zara. Esan sentitzen dudana ez dela egia, une baten sinisteko ez garen guztian. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko, irrifarrez, gero minez, eragin didazu negarra. Nire sua itzali da, ez zara gaueko izar bakarra, ez zara. Bueno, eta goizen da Isaron Isaro gorroto da bena, bestia? Loiteko garra pizien, loiteko. Zenbat biderez entzun izen dugun hau, Larre. Zenbat Pillo bat. Ni pasarri, irratizetan, no kobertura eta, bueno, kitxi, baina, bueno. Bueno. No entzun da. Zu beste... Mota bateko abestik. Regale, musturrin eman bidat, barro baino ez egiten da. Pasti horrek. Espamela. Bueno, eta hurrengo pentsao deitzie, zetik ez que nortzuk die gu entzuten gaiuena baino mitiko hauek, Justo eta Cristina baino. Hombre, Justo eta Cristina. Zaitik, honek be... La historia viva de Hijorreta. Bai, honek be abestiren bat gorrotuko da bie. Honek abestu eta bertzotan egin asko inabe.
Bate mar gorroto biko da, be. Bate mar gorroto biko da. A ver, zein esaten dozkuen. Deitu kotxego eta ja hartzen mozkuen. Venga. Venga, ba, probamos ya. A ver, hartzen moa joen. Cristina, yaupa justo. 1, 2, 3, already for. A ver, regale. A ver, ai, itxoin, A ver. A ver, ontxe bai. Hola. Aupa. Gabon. Ze moduz gabiz? Ondo, Gabiz, ondo. Ondo, Sabize, ederto, posten gara orduen. Bitu, Gabiz, ongotan Gabiz, gure irrati zen, ni gorroto baditu 6 atal bat egin, eta deitzen Gabizen... Deitzen Gabizen jendieri, Gabiz galdetzen, eure gorroto da bien abesti bat eta segaitik. Eta orduen gero guk ipiniko dugu, zue gorroto dozuen abesti hori, eta, bueno, pixkate, ambiente gorrotagarri hori engo dugu. Zuk. Bueno, gauza bat, eta topau alizengo dozue, abestizea? Eta, a ber alba dugun topau, hori. Eta baki hortik justo eta aparte beste non hor badauela, ezta? Bai, Cristina, hemen alduen. Betiko modu oso ondo. Cristina. Gabon. Cristina. Lanien zabizie, lanien, Hombre, barikuro moduen. Ordostrak sartzen bere. Nera, porro egilea sartzen da, Bueno, gauta bat, Asier. Bai, esan. Zu deitute segiduen komenteu egin dute, Kristinari, eta kasualia diela, baina bizo koinzidio egin dugu abestizan. Benetan, ez da giz izango, horretan be bai. Kasualia dizan, Zupeteo zuzen je, pregunto uste, zupeteo zuzen je bai, ni bai, eta pan, ez zautzete titulue, da bera baden juste baneupe, bardin betzu bat. Eta zein da abesti hori ba? Cara al sol. Ene, bada! Hori... Canción del verano. Canción del verano. Bai, urte baten izango esan, bai. Ara solan inpenete kanten. Bueno, hau ipiniko dugu, baina asko bez. Egi bestelan ia irratiz esarratu behar dozkun. Bakixu zeretik etxatzuen komeni pinti asko, ze gure moduen beste askori akordeko izaki kanta bardine. Bai, benetan be. A ver, Geo Muerte. Eta lagasarreta, eta lo tristeta, la basura, eta... Ez que nik ustot arrazoirik bestozule azeten esan biherrik segaik gorrotu dozuna beste hau, nik ustot dano dakigule pizkat segaitik izen aldan, ezta? Bueno, ipeni, bertzin korta. A ver, derrigorrien ikesi bierri zen gainu zen kanta batzuk, da bueno, da kantauen bier, egunero. Egunero kantauen bier, joe, benetan be. Galera ikesi gainunien, ez gainu nahitzen letriebe. Guatxo, frifor, La camisa rota eta horre gozot. La leo. Ene. Bueno, bai, piningo gu, 2 minutu irautzen dauz, baina ez dut uste hainbeste ipiniko gunik. Zaitik pizkat urtikari apurtxo bat urtengo jaku ustela. Bai, horregaitik segiduen asmo dugu, itxako kospa ez ebe. Gainera, YouTubeen ipinio bidizu eta agertu jatolako zuri gorridun bandera bat eta olako txori mosolo askeroso batekin. Eta ja askuri emoten hasi jate, así que... Como canción política. Ipiniko apur bat, agur esango txugu zueri. Eta beste abestire pasako echando leches, ¿vale? Muchas gracias. Eskerrik asko zueri. Muchas gracias. Mosu handi badan hori. Agur. Muchas gracias. Canción terrible, Oye, da, versión... A ver, ingleses, cantausena, ingleses... Bueno, gerarte. Navidad. Agur. Merry Christmas. Hau ara Santa Luce llegora seguro están zona. Bueno, hau da remix ipintzen dago, Ja, remix. Cara al sol remix. A ver, pizkata otra botakot. Ay, va, dale volumen. ¡Volta! ¡Viva España! ¡Madre!
Padre. Ahí va. Aupa, justo. Claro, que te vaya Juanita, nos ha regalado. Esto que se me queda el maco de gato, no saben de qué es, que te gusta, Es one, Rocky, izan gira Euskal Herri rock and roll inagur. Izan gira Euskal Herri rock and roll izan gira Euskal Herri rock and roll Gaia heltu denin adiskidiekin juten gela bezala. Gaia heltu denin adiskidiekin juten gela bestaka. Gaia heltu denin adiskidiekin juten gela bestaka. Izan gira Euskal Herri rock and roll inagur. Izan gira Euskal Herri rock and roll izan gira Euskal Herri rock and roll. Bale durhentzin, ene maitia, ene kizintzite okuzute. Bale durhentzin, ene maitia, ene kizintzite okuzute. Bale durhentzin, ene maitia, ene kizintzite okuzute. Eta ni biako xoki dantzan rock and roll. Eta ni biako xoki dantzan rock and roll. Eta ni biako xoki dantzan rock and roll. Izan gira Euskal Herri rock and roll inagur. Izan gira Euskal Herri rock and roll. Juantxu frioleri fosfa, sisoleri samene, ainolari trainolari, Juantxu trebol. Aupa, Juantxu trebol. Arra, kantiarra, pagresiña, Jose Trebol. Jose Trebol. Bueno, ba... Bueno, eta engik, nulda bemene, gidarize nulda. Gidarize furronetan. Euskaren, menibilea, txapeldun batek, kone txaketa ozentera da, ibile hori, baina... Ozentera. Mas da, zein da ben da, oin da geldi, izilik janda, da barre, beste izte biten hemen. Bueno, ba, oin lehiaketakin hasiko gara, ezta? Karo, toka. Dano gabiz lehiaketara itxaroten. Da, personaz tienen horreon zan hemen, lehiaketan, majo, Ba, ez dakit astuiate... Pantaleon, oso famoso esan antza. Pantaleon, más majo que las centellas del mar, Sí. Bai, hombre. Majo y pesado también, Las centellas pesan mucho, Txeko mokue. Bueno, urren kontautzu diztu izat, ando kontento y alegre, bueno, kontautzu, Urren, datornaztien betorri bizarala. Josetxun konsejoek kon historia. Hostia, konsejo bat, amarbarik bat. Baina luzie, huel. Spoiler, bueno, historizeta, konsejo labur. Historizeta, konsejo, Bai, viva el amor. Viva el amor. Uy. Porque yo... Bueno, eta, a ber, aurreko astien ukin ginun Leixingerreko abeslari eskutu bat. Lau aukera ukin ginu zen, ontxe esango dugu zena zeintzu, zedik estekotaz buruen, baina bat A aukera zan Peio Azkarate. A ber, topauko duaz aukera. B aukera zan Peio Baños.
C aukera zan Ruiz Cabestani. Peio Ruiz Cabestani. Eta D aukera zan Peio Petit es. Ez. A aukera zan Peio Reparas. A aukera zan Peio Reparas. Eta D aukera Peio Azkarate. Vale, hori da. Eta, bueno, audizio batzukekin jogu segiz esan, baina lehengo entzungo dugu aurreko astekue, eta, bueno, entzun, eta pentsauzuek, aber, norri zen aldan? Zer gara nor gara gu, arraimarrazo, zital jator drogoso, izar paiazo, garenaren umesurtzakaso, ta izan ezin dugunaren guraso, ta izan ezin dugunaren guraso. A ber. Hau peio da! Bai, Peio fijo. Andoni gaina, errikin erantzun ez dakit, baina bertsolari itxuri deko neke. Hori ba. Bai, pixkat bai. Peio gaina, igual. Andoni gaina, peina harikano baina peio. Peio. Elmari, da, puzula, nurdone. Puzula, hori... Maño korta. Maño korta zan hori. Bueno, eta... jendiek asmauin dugu. Jendiek asmauin jau, eta gainera jendiek audizio bi audio etorri jakuz. Eskerrik asko aldez aurretik, ez dugu zentzun ondin audioak, baina eskerrik asko benetan audioz parte hartziarren. Eta jendean imetan dugu, por supuesto, audioz WhatsAppez mensaje bidaltzen. Eta bueno, berba karu ala. Berba karu dos, bai, zuriek merke eta nire karu. Eta bueno, eta zelan parte hartu bidar dugun edo, igual esan bikogu. Vale. Bueno, aukerak dau, sare sozialetatik iruzkin bidez edo mezu pribatu bidez parte hartzeko. Facebooken gauz, Instagramen gauz eta Twitterren beba gauz. Gure WordPress horrian bebai iruzkina itzi alda. YouTubeen bebai, edo bestela WhatsApp bidez, 654-03-799 telefono zenbakire. Hori da. Eta hori, esan dugune. Hora, Jan Robles. Mene errekan, hostia, anda, berbai pertsoetxe, cabrón. Berak bota dugu, gure abera. Berak esan da. Cabrón, pesene, berba benbiko da. Barre eta jan. Hola, jo, errekal. Eskerra Josetxu torrena bestelan iratetan egongo ginen bakarrik elkarrizketan. Poca, fundamento etxea, mene. Josetxu me han neutralizado. Neutraliza. Bueno, entzungo dugu erantzunek, ez da? Venga, bai. Bestelan berandu milako eta azkenien lier amaiketatik, ez da, amaiketatik. Nor da hori ba, lier, nor da hori pesti hori ba. Ez da ginik. Gero txo betorriko da. Bueno. Gitxarria ez etorriko da. Dani betorri neke? Zu ez, mesedez. Zuriatik esaratuko dotzuguz. Zaitike... Errekal. Esto es como una mene, Tú que no hablas y yo mucho. Es que estos tartes existen. Bueno, venga, ontxarte. Venga, abisuek. Aste honetako abeslari eskutue. D. Pello Azkarate. Hau palaixiar, ia arriesgau ingona. Pello Azkarate. Bueno, tonek izan dira bizuek. Puro riesgo! Bai, laburtzuk izan dira, Baina, bueno, eskertzena. Bai. Nik eratu nazara justo txakurraz. Wow. Ezagune deko zola justo txakurre. Horte behar bila. Baina... Atzin lehar jata fota. Ustot ez da bela esan justo danik, Ez. Nori... Justo. Ba, justo izin da. Justo, ez que el telefonotik egin du berroa eta jode bala zabaina. Ez zeutu inozu. Zeutu, da bierna que borse, que chica más maja. Bai, ez da. Bai. Ustote Durangaldeku ez dala. Bueno, ez da gio, ez da usan. Ez da usan baina. Justo ez da usan baina ezagutu dugu, ez da. Bueno, gure badago, kabise da zita, Josetxu, jo. Gure zure telefono pasetie? Bueno, ez da gio. Ez dakigu zer, bueno. Datorren hastien, jakingo zuen. Josetxu, como hila, propanda, Josetxu, etorten da negun bakotxien bere zera egin dago, Bai, sartu bira hor.
Bai, Gustavo jenda, eta beti ligetako aukeri ez dago galtzen da Josetxuk, Ez dago galtzen. Jo, Amaietari eskatutzen zita bat. Bai, eta letiri. Eta letikin gelditu zinen ala? Ke ba. Ez dutxun kontestau? Honitzen jata goiz guztian preguntan, askatu nesan igual, sortierra señor Raba. Oye, muy bueno, quiero felicitar cocinera eta etzan cocinera egortetan. Jo, la leche, baso sartu bizinen kozinara. Ba, eso mina, ez duzizti nitzitea be. Jo, janda moskortu ia ben, Josetxuk. Janaz moskortu, ez nik mosto anan. Mosto, bai. Pero, claro, beruzku eta baino kueta. Bueno, sin más, errabakunak, lete. Bueno, Josetxuk, eta zuk norru uste zuizen dela lau okeretatik. Ni Peio Ruiz Cabestani, el mejor ciclista que ha traído el mundo. Ez da ginekarek kantureko doain egukengo da den, baina, bueno, entzun daigun erantzune eta ontsegoz barrero. Aupa, laixiar irratiko entzule guztioi, ni Peio naz, Peio Azkarate, eta eskerrik asko hemen parte hartzie iztio gaitik, eta hori, besarka badan ontzako eta gozatu arazten jarraitu. Bueno, eskerrik asko zuri, Peio. Peio Azkarate izen da erantzune. Bai, Peio. Peio Bilbao, beste txirrindularion bat. Peio Bilbao, bai, egize da. Zein hobeto, Peio Ruiz Cabestani edo Peio Bilbao? Peio Bilbao, etxeko. Claro, Peio. Oh, Peio. Peio Azkarate, chico majo, Bai. Rapero. Lo creo, rapero. Bueno, rapero, bertxolari. Eta oin sosketiko momentu dugu, ez da? Oye. Kamararen bat mesedez grabetako sosketia. Ni desenfokauze, badakizuen, ni anonimos. Bai, Josetxu. Gero paparatziek baserrira eta kasi animalismo. Hola igual gehiago legauko zeinu, baina bueno. Zure anonimatue gordeko dugu. Kutxu sarma tiene, Sí. A ver, redoble ipinibiko, ¿ez da? Redoble apurtxo bat. Eta bueno, gaurko saritue, gaurko honetan saritue. Baten autongo. A ver, ya. Norda. Garazi Areitio. Epa, Garazi Areitio. Boleto bikoitza Garazi Areitio. Gure esatari da Irati Areitioren nire aizpantzako. Bueno, deitu emikotziau, ez da? Nik uste duzu deitu. Qué fuerte, qué casualidad, Baina nire telefonoaz. Vale. Lehenko telefono tiene que coger, Esto sabirik, Está recal. Hartzen bideo telefonoa, Hartzen bideo, Eneko bikandi moduen ez daikela ibili. Hori da. Ez daikela egon... No vale. No cantemos Victoria. Eta hartuta kolgau bez, No cantemos Victoria todavía. Rene, mitan zabizu, Hostia, Josetxune lekuzue. Juantxu, hau da Juantxu. Juantxu, frio. Juantxu, larrazuko leguzue, Juantxu, goaitzia betik, Zelande familie, Oine, utzek eta jaun baina azik ikusuza, oine, otozta. Bueno, nike silentzioa berri eta nike berroan bier. Bai, zugein berba. Sosetako etorri zeta. Bueno, da nike pregunti, nike konsejuek, ibilio zuzuek... A ver, bagabiz daiten. A ver, dike gabiz, Josetxu, a ver. Pon altavoz, si no oie. Bai. Kiwi. Kiwi. Hola, Kiwi. Hola, Kiwi. Hola. Maja, Kiwi. Zer bierdo Zer bioten. Kiwi, saritxe, lezuzuk, saritxe, Kiwi. Irabazi dozu laiziarratiko poleto bikoitza. Bueno, lehenko saitolak emozio bindana, Gila emozio bizenda. Zaitu monda, bena, Lehenko saitu eta ez da buen ezer. Ja, ez da. Bueno, eta boleto dobli ezetarako. Katazka tabernan, gozari bikoitza... Bikoitzantzako. Gara, toketa maiatu nigaz jumizara. Zer? Toketa maiatu zaria inbilako estezu niri, ez da? Amañao, ez da esto, Bai, eskerrik asko, Kiwi. Pitxin, daletxez, Bueno, bagarazi, datorren astien egon zaite atenta. Bai. Eta bertoketa maiatzun. Eta hartu telefonue. Ez izen eneko bikandi. Eneko bikandi moduen ez izen,
Vale. Eskerrik asko parte hartzea garasi. Daka. Bai. Gero arte. Pero que zaskas lechan, Bai. Batiko ere, Eta honek bitartien ez asko iziltzen. Lotxatiz egin Ez horregon dira. Oye, que zaskas, kotxau, que la hostia. Honek enbio mala propaganda. Laixi hartzen amaitzen dugunien, enbiogu ordu beteko saioe, Errekal eta Josetxu. Bai. Elkarrizketa. Bakarrik. Kaleko soinu gordina. Josetxu berba egiten eta Errekal jan eta barra egiten. Horrek egin bidea, koño. Bai. Bueno, da maitu da. Ez da maitu diño. Hay más. Datorren azteko lehiaketia presentatu. Pesaus, hombre. Venga, va. Pesaus, gu? Inor baino gustora osamen da, mikrofona aurrien. Mikrofono gustau. Hori bat. Bai. Gustau da, Josetxu konsegu eta. Ikusten jatxu, gustora zozela gure. Ez da erantzune monda. Zer erantzune monda. Bileo zuaz, Josetxu konseguak. Ba ez, alba da ez, eta inoz. Oso txarto. Oso txarto zen ingekon. Ba, bardin da. Bardin da, zer? Azarratu jako, Josetxu. Pikauda. Ez da pastan, ez ebes. Ba, ez badato, Robeto, gizes arrasek. Bueno, da gero. Baina etorriko da. Gero faltan botean du. Robeto, baina gero lehengunien, oye, pidiendo sopitas, Josetxu, pidiendo gozu, hau ditxotxu bat, pantaleon da. Bueno, pantaleon bada, pantaleon. Josetxu, gero faltan botean du. Adion pantaleon. Gero kabon zarra diela eta hemen no que me suena que está Josetxu, que yo soy aquel negrito de la África tropical. Oye, que se ore Josetxu clave pieza pilar, es aquí grande. Da punto. Josetxu accionista, bardena. Bueno, eta Josetxuren monologoaren ostean lehiaketara bueltatuko gara. Bai. Errekale, jati itxitzepa, burrat, hostia. Nunca. Nunca. Bueno, gure osua jakin datorren azteko lehiaketa zein izango dan, edo... Ba, lehiaketi bardinez, Leixinger, lehiaketi bardine, eta lehia... Ez que zenan izenela... Nik etakian horrek bestiek itxiluzten egin estanarak esaten dugu erronka barrixe. Erronka barrixe. Eta abeslari barri batekin gainera. Lau aukera emango dugu, baina bueno, lehengo entzungo dugu. Leixingar barria. Oso polite dana, eta asko gustako jakule usteot. Eta hor du, Este, ba. Ametsak ez daukat mugarik eta nik aldegin nahi nuke hemendik. Benetan gogorra eta usarta bazara inoiz ezkerak batzera begira. Bestela hemen zure bizitzan ez daukazu ezer. Maitasuna emateko tartzekoa da. Baina galdu baduzu, nekez lortuko duzu, ta orduan ahaztu. Bihotzez maite zaitu, zuk ere maite nazu. Bizitza begina politagoa da. Bihotzez maite zaitu, zuk ere maite nazu. Jesus Arlobiek ikusten nau, Jesus Arlobiek. Dios anima Zoriontza da gure maitasun garra. Ez la, Jesus Arlobiek ikusten nau. Horre, muñekuek burrukan da. Joe, Uraspizien besta izitzen. Keba, ezin da. Imposible. Botada guzti zentzumien. Hombre, bai. Dana. Bueno. Nik enbano berbarik ez, enbano dana bota eta tras. Bueno. Jesús María. Bueno, politxe pizi, Gustau jatzue? Bai, oso politxe. Oso imitazio. Recalque edo jan edo barre, es que no hay punto medio, ez daki. Jan edo barre. Originala no antzeko izen da, Bai, super ondo. Ez da izen originala. Ez da izen. Beste batek ante du, ez da Bulma. Hori da. Ez da Bulma. Ez da Bulma. Bueno. Bueno. Hame handizingo.
Bueno, aukerak emon bierko dugu, Zeti, claro. Gainera imita goin da benez, ez da oso bueno, baina, ez que deko atake risa honek gure gitariak, eta ez dakit aukerak esateko... Aukerak esan horretik... Bai. Venga, va, dale. Animo. Dale. Bueno, izitzen den artien tekniko, datoren asterako ekarri bizu, astion goizeko beratzietan, atzo, goizeko beratzietan Euskadi ratian, esan da errepiden egoera moteko orduen, bai, atake herriz emotzen, esatari zeri da, da ezin esan da, kotxea iraunita, bai, polite hori karri mida hona, aixiarri ratia. Bai, baina seguro esabela eukin Josetxu bat albuen. Bi Joset. Imposible. Eta bilrako lehen moduen, jade ez dakit iban, baina le dios, barre. Txiko ez da zu barre, Venga, va, rekal, dale. Venga, zeintzuk di aukerak. Venga, ba, estenetako lehengo aukera. Venga, a ver. Ez da redoblerik honetako, Osa, danak bat Nerea alias. Nerea alias. Betimuko aurkezlea. Oso mitika. Oker Santxakurre. Eta oin dabil ETV-biko programa baten ez da izan ditzen da, baina bueno. Bai. Nerea alias. Como dato. Hori da. Castellano hain dabil. Gaurkue Nereak izango jaukera danak. Vale. Bigarrena... Nerea Ibarzabal. Nerea Ibarzabal, bertsolari ze. Hori da. Aurrekoen elkarrizkete eukin ginoen, beragaz. Hori da. Ja, baina horri Harry Potter guztien jago ez Son Goku. Ba, nik uste Harry Potter guztien jako neri igual Son Goku bebai guztien jako. Amigo. Bueno, ze aukera? Ze aukeran, Nerea Urbizu. Nerea Urbizu. Eta norda. Nerea Urbizu, enekantakeko... Ekoizlea. Aktore, kompositore, eta hainbat gauza gehiago. Bai. Nik ez dut ezetzen. Ez duzu ezetzen? Gero talde bat... Nik Katamalon ezagutu. Bera nahiakin neuken talde bat Katamalo. Gorka Urbizukin. Baitu. Bai. Entxufategi. Bueno, da la horrena. Baina, bueno, kantau egin deusko eta gainera olaku egin zumbiar. Josetxu. Gero hau entzuten badau zer. Gero hau entzuten badau zer. Uno ustakigu ba. Uno nerean maja. Zitza, uno oso ba. Josetxu mene beti preste. Nerea entzuten baduzu, ez despedidu, vale? Bueno, baina hor niño va falta. Va falta. Es que hau enbejaten dau. Eta azkeneko aukera, Nerea Mujika. Nerea Mujika, hombre. Bueno, rapido eta zezuzundo. Gerediaga elkarteko zuzendaria. Gerediaga elkarteko zuzendaria? Claro. Oso hurbilekue. Le pega, Son Goku. Bai. Claro, le pega. A ver, repasetan dugu zaukera dana de tirar. Nerea alias, Nerea Ibarzabal, Nerea Urbizu, ala Nerea Mujika. Zein da gure Laixinger? Entzun ondo de programa, que pista gorda habido hoy, Eta parte hartzeko, barriro be, esango dugu. Pista gorda. Parte hartzeko, sare sozialetatik, Instagrametik, Facebooketik edo Twitterretik, gure WordPressien laixiarratia.wordpress.com, bai. YouTubeko bidizueme bai. Iruzkinetan. Hori da. Edo bestela WhatsApp bidez, barriro esaten dugu audizuek eskertzen dugu zela pilo bat, zuena botak entzuteko. Bai, audizu, así conocemos voces, joder, la hostia. Eta bueno, WhatsAppa, 6 lau, 0 iru, 7 beratzi, beratzi lau, telefono zenbakire. 6 lau, 0 iru, 7 beratzi lau, es que sekulo ez dut esan. Ez dut esan sekule? Ba esan barriro. 6 lau, 0 iru, 7 beratzi lau, deitu bialdo, audios, opa, ni ez dakin hornaz, fulanito benganito, eta bueno, gaurko astenetako saritue parte hartzaile da, errekal el descojonante, eta bueno, nik mono asko entzuten dola izierretia, pero pixka kontao, ez da, ez? Pixka kontao. Bai. Bueno, es que eta inkasu Josetxun konsejo ere. Bai. Es que aztienme audizio politek, oso politek eta abozotoriek, pasera dos voces, bata grabe eta ez politek, ja. Kontau zozer, gure entzulintzakota, Josetxuntzakota, errekalentzakota. Eta hori. Bai.
Nik ametidu biot, hainberte aldiz errepikatziena telefono zenbakize, ikasietela buruz, telengo gunien eskatu estienien telefono zenbaki bat, niri emon biherrien laiziarreko emona bela. Gero, azkenien kontatu nintzen horietzala nirie, baina... Jo, irati, problema tienes, ligau eskero, Laiziar ratira. Laiziar ratira, itxuko da. Que no llama, que no llama. Josetxu ditxiko txegu telefonoe, bera kontestau dixen eta bera kengo daude Celestino. Ez badau beretxako hartzen. Beretako. Venga, ba, nik egote kupido. Bueno, eta honekin ikustu dia amaitzen dugule, ezta? Ja nahiko ekin jogu, Josetxu bai ja etxera gombida faltzen. Zeti ja beratxako berandu da bizar goizien goizaltzau bida. Bueno, bateko etxeko posaitu, bueno, konteko, Jo horrekalbe etxera juteko nik ustu dagoela, zeti ja barre nahikoen jau. Bai, ja, eta jandauz. Gube aguantau dugu nahikoe. Aguantau dugu nahikoe. Bai, aguantau dugu bai. Esan, Josetxu. Etorren oso nota, joder, teko intriga terrible. Ahora hemen trasto mordo, kajak, fundak... Hori guna esaten ba? Ia ba. Da se pasunda ba men? Ba, ez aizuzu, Josetxu? Ez aizuzuk? Ez nik ez aizu tipo bater dilo, eta uni jarritxe. Gero hay una funda enboten dabe ejecutivo en maletie, eta gero... Ba, nik uste... Handibitxe, ez da trompetako. Ba, nik uste, igual berak esplikau eskero... Bueno... Ez da, holako barre raro bat ipini uste, orduen... Nor da ba? Ba, lier retoriko jaku amaiketan. Lier taldekue? Lier taldeko lidez. Nor zozua? A ver, ipini hotxe su mikrofono, a ver, nordan esateko. Venga, nor zera. Ordeko mikrofonoe. Ba, emon play. Badabil, estabil. Usto behetz. A ver, inberba probat. Ez, estabil. Emoi hotxe su mikrofono ba, Josetxu. Da, ni bape barik, Baso bape barik. Neikue berbenduan txuriekekik. A ver, Lier, Apagabon. Ez aizkuzu, a ver, nor zaren eta zaitzi zatozen eta zerren biordozun. Ba, Lier, naz, mainerikue da... Ba, gitarri joten daru denpora neikue. Enke grupo? Ba, grupotan ibili naz. Trastorno taldiaz, hasi nintzen, bastante gaztetati da... Ba, oinartino... Nebadaz behibili gara. Nebadaz? Da, ba, nebadaz egin du... Ba, rock and roll geixen egin du nebadaz da izen da. Da, gero, ni beti ani jo tetxien da, beti guztu bizin jate... Ba, nire paranoia gehie. Oso, ondo. Nebadakin be jarraituko zu zozer kontauko eskuzu gero, edo... Por ahora... Vale, ba, orduen, itxiko dugu beste baterako. Hori airien. Itxiko dugu beste baterako. Eta hori, ez galdu, amaiketan ukingo dozu aukeri Lier entzuteko bere gitarriaz. Bone, me quedatu gero, Eta Josetxu hamen gedituko da, ez dakit bera entzuten edo bera molestetan, baina bueno, Josetxuri be agur esango txegu. Lierreri gero arte esango txegu, Joneri agur. Eta iratiri agur, eta ni bebai, zuetaz agurtuko naz. Ez da, de repente, amaitze, oza, hasi da Jon gidari modu, ni amaitu dut. Baina, bueno, holanda laizia erratea. A ber, datorren hastien, Ander edo Aimar retorten jakun, gidari lanetan egiteko. Eta, bueno, Josetxu, agur guruzu esan? Bai. Ba, zuk agurtuko zu? Ba, karo, nik azkena fin, nik emongotzet, bale? Oso ondo. Bueno, azteko eta behin bronka arrekaleri, solo comerri no hablar, no, ez da galito. Eta, bueno, eskerrik asko ni abandeti arrenda, datorren hastien, Josetxun consejo con historia y todo, katatira, tata. Venga, entzula. Gabon, daneri. Hasta buru naukin. Gabon.